Berriz ere txaloak, bada norbait hemen. Aupa. Haze giroa, daukazun plazan. Dena zuri harrera egiteko pronto. 3-6-7 zenbakiarekin. Josu Uribe Etxeberria, Sarrigurengo korrikalaria. Bejonde izula. 12 ordu azpitik.
Eta, bueno, meretzitako txaloak ere, eskainiko dizkiegu noski, falta diren horiei. Aupa, eutxi horri! Hori da, talde giroa, hori da auzolana. Lasterketan eta bertatik kanpo ere bai. Bueno, esan dakoa, sari banaketarekin asteragoaz. Gaur irabazleak, partaide guztiak, izan zareten arren neurri batean edo bestean. Gaurko azkarrenak, onenak saritzea tokatzen da. Eta horretarako, sari banaketa ekitaldi hau. Gaurko eguna goiz hasi dugu. Eguraldia lagun izan da egun osoan zehar. Eta gaurko ekitaldia, 11. edizio hau erabate arrakastatxo izan dela, esatea ez da, gehiagikeria. Halakoetan, esan hori da, beti daude hobetzeko gauzak, baina Leitzako Euskal Herria mendi erronka honen kasuan ezaginik, hobetzeko ezer bagote dagoen. 11. edizio, antolakuntza, perfektu ez du esango baina, xehetasunik txikiena zaintzen duen horietakoa da, mendi erronkako antolakuntza, eta antolakuntzari txalo bero-bero bat eskaintzea eskatuko nizueke. Horrez gain, antolakuntza taldeaz gain, ezin ahaztu lasterketa hau aurrera eramaten laguntzen duten babesle eta laguntzaile guztiak eta nola ez voluntarioak izan ere elkarrekin 11 gara. Eskerrik asko voluntario, lasterkari babesle eta ikusle guztiei. Azken finean Euskal Herria mendi erronka esku askorekin landutako egitasmoa da. Kirol pro batetik harago doana zalantzarik gabe. Beste behin ere, elkarrekin helburu handiak lor ditzakegula erakutsi dugu. Eskuz esku eta urratsez urrats. Honen arira, herrien arteko elkartasuna ere eskuz esku egiten den ekintza bada. Eta une honetan ezinbesteko iruditu zaigu Palestinar herriaren aldeko aldarria egitea. Euskal Herria mendi erronka beti izan da aldarri ezberdinen topagune goizean gure zirkua taldeari omenaldia egin zaio, haiek ere beren bidetik hainbat balio aldarrikatzen baitituzte eta gaurko itxiera ekitaldian Palestinar herriaren aldeko aldarria egitea erabaki da. Baina hori ez da gaurkoan egin nahi den aldarri bakarra izan ere,
Oian Azkorro egitiak elkarrezketa egin diogunean gogorarazi duen bezala, gaur Bilbon ere bazen edo bada, izan da, hitzordu garrantzitsu bat, Bilbotik ere iritsi zaigu, gure eskuren herri libre baten aldeko deiadar ozena, eta entzun dezagun beraz deiadar hori ere. Esan bezala, 11 izateko jaioa gara, eskerrik asko beraz, eta segi dezagun, herri libre bat irudikatzeko amets hori elikatzen. Bueno, eta sari banaketarekin, hasteko, oraintxe da unea. Lehen da bizi, errelebotako sariak emanatuko ditugu, errelebotan eskualdeko bikoterik onena eta bikoterik onena sailkapen orokorrean erreleboi dagokienez. Lehen bizi, eskualdeko errelebo txapelketako saridunak, irabazleak Lucia Aiestaran eta Orgi Soroa, etorri mesedez. Euren denbora, biak Lekunberritarrak, euren denbora 8 ordu, 11 minutu, igo podimena beldurri gabe, eta 16 segundukoa izan da, sari emaile. Mendi Erronkako antolaguntza taldeko kide Juan Mari Irastorza, eta saria Garaikurra 2 otordu Lekunberriko Lekuonberri jatetxean, Esport HG-ko oparia, eta Herrigora kaxa bana. Herrigora gogoratu Nafarroa hegoaldeko elikagaiekin osaturiko kaxa da. Ekimen solidario hau ere, Herrigora. Eta hori guztia beraz, eskualdeko bikoterik azkarrenari, hain zuzen, Lucia Aiestaran eta Orgi Soroaren zat. Bina otordu, Lekunberriko Lekuonberri jatetxean, Esport HG-ko oparia, Herrigora kaxa, Garaikurra, eta ez da zer gehiago. Euren denbora, 8 ordu 11 minututa, 16 segundu. Eta urte guztian, eskualdeko bikoterik azkarrena izatearen ohoretxo hori, ez da gutxi, ez da sari makala. Errelebotako sariekin jarraituz, segidan errelebotako sailkapen orokorreko bikoterik azkarrenari saria. Gaurko azkarrena, gaurko irabazleak, Beñat Ibañez eta Miren Bastida. Euren denbora, 7 ordu, 7 minutu eta 3 segundukoa izan da. Sekulako denbora, sekulako koordinazioa eta estrategia. Azpeitia eta Zumarra aurretxukoak biak ere, sari emaile Mari Jose Uarte antolakuntza taldeko kidea, eta saria, Garaikurra, Herrigora kaxa, Peruarriko museoa bisitatzeko Amarna sarrera, Esport HG-ko oparia, 2 pertsonentzako Peruren arateiko lotea, eta ez dakiz zer gehiago. Hori guztia. Lotetik txuletan bat espaldin bada, museorako sarreran bat edo emango diazue. Eta lehen esan diguten bezala, iazko arantzak enduta, ia etxera pozik bateko moduan, Aupa. Hortxe Beñat Ibañez eta Miren Bastida.
Marka da gero, orain dela 5 ordu iritsi eta dutxatzeko astirik ez zuten miren edo zer. Bale. Ia, bildu gauza guztiak ez duzti ezer eta gozatu egindako balentriaz. Ia, segidan, Eskubaldeko txapelketako sariak. Eskubaldeko bi azkarrenak, emakumezko zein gizonezko. Emakumezkoetan, Itxaro, Zabaleta, Telleria. Gaurko azkarrena, 8 ordu, 14 minutu eta 29 segunduko denborarekin. Saria emaile, Aintzane Arraiza. Ia, Itxaro, baldin bazabiltza behintzat. Aupa, kuadrilla, eutsi horri. Bueno, ez da hau. Ez da hau momentu txarra elmugarazeko, Jende guztiaren arreta. Igo, bildurri gabe, maila gorenera. Garaikurra, Leiza Kirola dendak emandako oparia, 150 eurotan baloratua. Sport HG-ko oparia eta 2 pertsonentzako tordua Lekunberriko Lekuonberri jatetxean. Segulako erakustaldia eman du Itxarok. Ez du txiripaz, lasterketa irabazi, baina Eskubaldeko azkarrena behintzate, bera izan da inolako zalantzarik gabe. Eta, Itxaro, pixka bat. Mutiletan, lehenengo saritoa izanezkotan, Mikel de Carlos Gorria, Lekunberritarra. Gero bio karrazkiatrako ez du. 7 ordu 41 minutu eta 42 segunduko denborarekin. Eskubaldeko azkarrena. Aurtengo Euskal Herrian Mendi Erronkan. Sari emaile, Maider Armentegi. Eta Saria Garaikurra, Leiza Kirola dendak emandako oparia, Sport HG-ko oparia, eta 2 pertsonentzako tordua Lekunberriko Lekuonberri jatetxean. Hortxe ba, Eskubaldeko 2 korrikalari azkarrenak aurtengo Euskal Herria Mendi Erronkan. Itxaro Zabaleta eta Mikel de Carlos. Ez dauka mailerarik ez, sariak entregatze honek. Bejonde izuela. Aupa. Bueno, segidan, kilometro vertikaleko 3. postu lortu duten 2 saridunak, emakumezko zein gizonezko. Emakumezkoetan, 3. Uxue Fraile Azpeitia. Etorri Uxue Fraile mesedez. Eta gizonezkoetan, Jokin García de Bikuña, Agura Indarra. Kilometro vertikalean, 3. sailkatuak gizonezko zein emakumezko kategorietan. Saria, Garaikurrak eta Sport HG oparia, Maider Ramantegik eta Aintzane Arraiza gogarrezpanago. Saria ematera. Maider eta Aintzane. Gaur landa esente jarriko bizuegu. Uxueren denbora. Ordu bete. 8 minuta 19 segunduko izan da eta Jokinena 58 23. Gaintza eta 3 mugarrietan batzen dituen tarte hori osatzeko erabili duen denbora. Segidan, 2. sailkatuak, emakumezkoetan Itxaro Zabaleta eta gizonezkoetan Gaizka Sotil. Gaizka Sotil, Etxeberritarra eta Itxaro Zabaleta Leizarra. 2. mailara biak, zuentzako baitare Garaikurra eta Sport HG-ren oparia Aiora Irastortza eta Asun Arratibelen eskutik.
Mendi Erronkako Bolondres taldeko kideak biak ere. Itxarok ordu bete eta 8 minutu eta 14 segunduko denbora behar izan du eta Gaizkak 57-23. Kilometro vertikaleko bigarren sailkatuak bi kategorietan. Eta kilometro vertikalen azkarrenak emakumezkoetan Oiana Azkorbeitia Abadiñoarra eta gizonezkoetan Asier Rajado Andoa Indarra. Etorri mesedez, Oiana eta Asier. Bueno, egongo da, denontzako tokia podiumean, bai. Oianak ordu bete 0:05:27 behar izan du. Eta Asier Rajadok 54-51. Haze denborak. Hartu bakoitzak lekua. Sari emaile, Juan Mari Dastortza eta Mari Jose Uarte. Eta sariak, bueno, ea ba. Garaikurra, Lopenea, Landa Ostatuan bi pertsonentzako gau bateko egonaldia, loa eta gosaria. Sport, HG-ren oparia eta Herrigora kaxa. Hori irabaz dentzat, bueno. Ez da sari magala. Bien bitartean korrikalarik gehiago helmugara. Eta bagoaz, pixkanak aurrera. 12 ordu eta 20 minutu. Oraindik 40 minutu soborran. Hortxe ba, vertikaleko podiuma. Lehenengo mailan, Oiana eta Asier. Bigarren Itxaro eta Gaizka. Eta hirugarren postuan Uxue eta Jokin. Ba, mila esker, 6 hoi. Eta zuetako gehienak ez urrutira joan, berriz ere Laister, Ibarko ez gora eta. Segidan, banakako txapelketa nagusiko postuak eta selkapenak. Hirugarren postuan emakumezkoetan Uxue Fraile izan da eta mutiletan, gizonezkoetan Gaizka Sotil. Etorri mesedez, Uxue eta Gaizka. Uxuek 8 ordu, 23 minutu eta 48 segundu behar izan ditu. Eta Gaizkak 7 ordu eta 5 minutu. Ibilbide osoa osatzeko. Sari emaile Maider Ramantegi eta Intzane Arraiza. Eta sariak, bueno, hemen ia broma gutxi, Garaikurra 200 euro eskudirutan. Sport, HG oparia eta Boga, Garagardo kaxa bat. Zalantzarik gabe, Garagardo kaxa oparirik onena. Hortxe Uxue eta Gaizka, pozik nola bestela. Bigarren postuan, maila nagusian, Itxaro Zabaleta emakumezkoi dagokionez. Torri mesedez Itxaro. Eta gizonezkoetan Oier Elorza azkoitiarra. Oier Elorza, ia zerrelebotan nagusi eta aurten banakakoan segulako maila erakutsiz. Itxaroren denbora 8 ordu 14:29 sekulakoa.
eta Oierrek berriz 7 ordu, minutu bat eta 7 segundo. Sari emaile, Aiora eta Asun, ogerrezpanago. Eta sariak, Garaikurra, 200 euro eskudirutan, ez ahaztu, Ogasuneko zorra pagatzea, Sport HG-ko oparia eta Boga Garagardo kaxa bat, bakoitzaren zat, bueno, ez da makala. Eutxi horri animo, azkeneko metroak. Eta maila gorena baino ez da falta. Emakumezkoetan gaur azkarrena irabazlea Oiana Azkorre Beitia. Etorri mesez berriro, eta etorri mesez baita ere Asier Rajado. Gizonezkoetan bera izan da azkarrena, segulako nagusitasun erakutsiz gainera. Oianaren denbora 8 ordu, 5 minutu eta 28 segundukoa izan da, eta Asier Rajadorena berriz 6 ordu 52.05. Gaur 7 ordutik jeistea lortu duen lasterkari bakarra, ez da gutxi. Sari emaile Juan Mari Irastortza eta Mari Jose Uarte. Eta sariak, txapela nola ez, Garaikurra, eskudirutan 600 euro, Herrigora kaxa, Sport HG oparia eta Boga Garagardo kaxa. Hortxe ba. Aupa, aupa, aupa. Hortxe ba, aurtengo podium nagusia. Txapelak soilik falta dira. Jantzi bildurrik gara txapela horiek. Zorionak, Oiana eta Asier, Asier eta Oiana. Ojo, ojo, mene, ojo. Zer da baina. Ba hortxe, aurtengo irudi nagusia, baina gogoratu. Aipatu dugun bezala, gaurko lasterketa Euskal Herriko ultrakoparako puntuagarria izan da, eta horren bestez, kopako sariak ere ematea tokatzen zaigu. Eskerrik asko zaikote. Aurtengo kopak, lau lasterketa hartuko ditu bere baitan, gaurkoa 3. izan da aurretik, Enkarterri Extrem eta Nafarroa Extrem jokatu dira, gaurkoa 3. eta irailean Tolosaldeako UTT erronka faltako da. Gaurko lasterketak puntuak eta gehiago dauka besteek baino, edozein kasutan, kopa horretan parte hartzeko izena eman beharra dago edo zegoen, eta beraz, izena emanuten horien artean, azkarrenak emakumezko zein gizonezko kategorietan oraintxe jakingo dugu nortzuk izan diren. Ba, emakumezkoetan, Ainara Arkarazo, etorri mesedez, eta gizonezkoetan Jokin García de Bikuña.
Etorri mesedez, Ainara eta Jokin. Eta igo, bildurri gabe, mailako lanera. Ainarak 8 ordu 40.06 behar izan du, eta Jokinek 7 ordu 12.29. Hazen olako markak. Sari emaile, Imanol Zerdeña eta Andoni Zubeldia, Federazioko epaile antolakuntza taldeko kideak. Eta Garaikurra oparia. Eta etapako mailota edo elastikoa. Hortxe Kopako 3. proba puntuagarriko. Podiuma hortxe. Baina esan dugu, Kopak sailkapena duela eta behin-behineko liderrak gaurko probaren ondoren, bain justu, Ainara eta Jokin dira, behin-behineko liderrak, eta gainera esan beharra dago Ainararen kasuan, 4. lasterketaren faltan, dagoeneko Kopa irabazi duela. Beraz, Ainara mila zorion, Kopa zuria baita, azken lasterketa horretan edo zer gauza gertatzen dela ere. Jokinen kasuan, azkeneko lasterketan gertatzen denaren arabera irabaziko du edo ez. Hori diote epaileek, erreklamazioak UEFAri. Eta honen bestez, sari gehiago espaldin badago behintzat, sari banaketa amaitu da, bai. Listo, bukatu dugu. Orain, ordu erdi falta da azkeneko korrikalariei harrera egiteko, eta bitartean, gogoratu, Sarale Gitaloak han eskinan dago, paella ere oraindik ondarremak eratuko da, jarraitu, arratsalde iluntzea ze gozatzen. Eskerrik asko, orain arte. Orentxe helmugan, Silvia Perez, Dulantziko korrikalaria. Ez da une txarra helmugaratzeko, Arreta guztia, helmugako 10 metroetan dagoenean.